Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri gaurko saio berri honetara. Maiatzaren 4 dugu gaurkoa ostirala. Eta zer edukiko dugu gaur? Alde batetik erreportai bat, bi erakusketen ingurukoa. Bi erakusketak biak ikusi daitezkenak Iruñako Ingurumen Hezkuntzako Museoan. Alde batetik altzairu ekologikoei buruzko bat, eta bestalde nekazari emakumeak erakusten dituen beste bat, munduko beste puntuetan ze nolako egoeran dauden islatzen duena. Ondoren bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik administrazioan euskeraz taldetik Joseba Otano izango dugu, zenbait bi udalen gero ikusiko dugu zeintzuk ordenantzetan euskararen balioa baloratzerako orduan ez delako ongi zehazten edota beste batzuetan gertatu egin dena da ordenantzak esaten zuena ez dela bete. Gero Josebak azalduko digu guztia. Ondoren maiatzaldia hurrengo astean hasiko da, ezagutzen ez baldin baduzue, gero ezagutzeko aukera izango duzue, gaur Juan Luis Etxaburu izango dugulako, lagunen artean ondarru deitzen dena, eta maiatzaldiari buruz arituko da, eta aurtengoari buruz konkretuki. Gero izango dugu hemen, bioi. Eta gero amaieran gaur musika on izango dugu. Aste honetan, San Nikolas elizan, Iruñean, Ugandako gospel musikako Abatano taldea izan zen, eta gero ikusteko aukera ere izango duzue. Orain, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea, edo gaurko bi efemerideak 20. mendean gertatu ziren. Lehendabizikoa 1969 urtean Argentinan. Konkretuki Andeetako Aconcagua mendiaren oinean. Mario Rodriguezek, Silo ezizenarekin ezagunagoa dena, mugimendu humanista sortu baitzuen. 80ko hamarkadan, 1985 urtean, Hueskako Plan herrian, hilabete batzuk lehenago ailegatutako emakumeen karabanatik, lehendabiziko ezkontza eman zen gaur bezalako egun batean. Ikusi ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak halaxe dio. Nafarroako sozietate zibileko entitateek bidezko politika linguistiko baten alde manifestazioa egiteko deia zabaldu dute. Ondoan eskuinean, azaleko argazkiak Iruñean aurkitzen den terrorismo biktimen omenezko monumentua erakusten du. Azpian izenburu hau irakurri daiteke. Etak bere porrota mozorratzen du, disolbatzen dela esanez. Diario de Noticiasen, goikaldean letra lodiz nabarmenduta lerroburu nagusi hau ageri da. Etaren amaiera garai berria. Gara egunkarian, azal osoan lerroburu bakar bat dago etaren amaierari erreferentzia egiten diona. Kakotxen artean adierazita hau jartzen du. Eta herritik sortu zen eta orain herrian urtuko da. Komunikabide euskaldunak edo euskaldunekin pasako gara orain, eta berria egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, biztanleak hiriguneetan pilatzearen arriskuez ohartarazi du gaindegiak. Beherago azaleko bi argazkietan gai ezberdinak ikusi ditzazkegu. Alde batetik ezkerrean hor Urgorostiaga, Seaskako zuzendaria ageri da, eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Parisen ez dute kontutan hartzen tokiko berezitasuna. Eskuinean, etari erreferentzia egiten dion argazkia agertzen da, bukatu da eta izenburupean. Erdian gainontzeko edukiak agertzen dira. Hasteko Arian atalean, Altsasu auziko defentsak esplikatu du ez dela terrorismo zentzurik ere. Horren azpian, gure esku dagok
93.000 herritar deitu ditu botoa ematera 23 herritan. Beherago, akta itzultzeko agindu dio Podemosen Berme batzordeak Laura Perezi. Eta kirolari dagokionez, giroa Frumeren hankei begira jarriko da. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Ezkerrean goian, euskararen inposizioaren mamua manifestazio bilakatuko dute. Eskuinean, iruñarrok jaialdiak, kontzertuen ordutegiak zehaztu ditu. Beherago ezkerrean, Amaia Izkoren esaldi bat. Terrorismotzat hartzeko oinarririk ez dagoela frogatzen ari gara. Eta eskuinean bukatzeko, dispertsioaren aurkako eguna bihar Aldezarrean. Pasa dezagun gaurko eta asteburu honetako agenda ikustera. Gaur eta maiatzaren 17 arte, Nafarroako 17 taberna eta jatetxe ezberdinetan, Nafarroako zein zuri eta ardo gorriaren 5. astea ospatuko da. Gaur eta maiatzaren 19 arte, Jus Larrotza Zibiboxean, txalaparta topaketa izenburua duen erakusketaz disfrutatzeko aukera izango da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 8etan, Aranguren Ibarreko kulturetxean, Ez dok hiru izenburua duen musikala akustikoaz disfrutatzeko aukera ere izango da, eta sarrerak 6 euro balio du. Ordu erdi geroago, gaur arratsaldeko 8:30etan, Indara Aretoan beste kontzertu bat eskainiko da, Jetbon musika taldearen eskutik. Sarrerak 12 euro balio du. Eta gaur gaueko 10etan, Subsuelo Taberna Mugaku Fest hasiko da Txiki Lorarekin. Sarrera doakoa da. Amaitzeko igandean goizeko 11etan, Armada Etorbidean Iruñean, minbiziaren kontrako eta ikerketaren aldeko 5. martxa irtengo da. Sarrerak 6 euro balio du eta inskripzioa egin behar da. Online egin daiteke. Gaur zerua lainotsu mantenduko da, arratsalde aldera ostarte batzuk irekiko dira. Euri arina noizbehinka. Ipar osagaiko haizea nagusi eta horren ondorioz tenperaturak behera egingo dute. Larun batean zerua tarteka lainotsu egongo da, ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura gutxi edo nahikoa igoko da, bereziki minimoak. Igandean giroak nabarmen egingo du hobera eta dexente belduko du. Goizean goiz oraindik ere lainoak ikusiko ditugu ipar partean bereziki, baina goizak aurrera eginala ostarteak gailenduko dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko denez, termometroek haize egingo dute gora hainbat tokitan 20 graduak gainditu arte. Arratsaldean brisa sartuko da eta zerbait freskatuko du eta mendinguruetan bero laino batzuk garatuko dira. Albisteekin ekingo dugu aurrera. Goazen zizurrekin. Pakita Ansa Haur Eskolan onartutako umeen behin-behineko zerrenda eta itxaron zerrenda osatu egin da. Erreklamazioak aurkezteko aukera dago orain maiatzaren 11 arte. Dena udalaren webgunean, Zizurreko udalaren weborrian kontsultatu daiteke. Matrikula egiteko prozedurarako informazioa ere zintzilikatu dute eta hor daukate ikusgai.
Zizurren jai nagusiak iragartzeko kartela aukeratzeko txapelketa jarri da martxan. 18 urte gorako pertsonei edo herritarrei zuzenduta dago, teknika librea da eta lanak originalak izan beharko dira. Epea ekainaren 15ean amaituko da. Atarrabiarekin jarraituko dugu orain. Maiatzaren 25era arte, 2017-2018 denboraldian udaletxeko kirol eskoletan izena eman dutenek, 2018-2019 denboraldian eskolan jarraituko duten ala ez, baieztatu beharko dute 012 telefonora deituz edo Atarrabiako udaleko herritarrendako arreta bulegora joan da. Atarrabiako udalaren webgunean dena azaltzen da. 50 eta 60 litro bitarteko edukiera duten 35 paperontzi bikoitzen horniketa egingo da Atarrabiako herrian. Parte hartzeko edota eskaintzak aurkezteko epea maiatzaren 8an hurrengo astean amaituko da. Halaber, errepidea horizontalki seinalarazteko edo seinalizatzeko makina bat jarriko da eta eskaintzak maiatzaren 7 arte, astelehenera arte, aurkeztu ahalko dira. Bestalde, udalak, Atarrabiako udalak, kirol zerbitzuan jardueren arduraduna lanpostuan aldi baterako kontratatzeko deialdia egin du. Eskabideak aurkezteko epea maiatzaren 7an, astelehenerarekin bukatuko da. Bukatzeko, Atarrabiarekin jarraitzen ari gara, udalak Uharteko udalarekin hitzarmena adostu du, ekainean zehar igeriketa ikastaroak Atarrabian egiteko. Helduei eta umeei zuzendutako ekintza izango da, ekainaren 4tik 22ra gautzatuko dena. Inskribatzeko edo izena emateko, maiatzaren 21tik ekainaren 1era arte egiteko aukera izango da Atarrabiako martiketen. Ekainaren 2an, 16 eta 30 urte bitarteko gaztei zuzendutako rafting irteera egingo da. Esan dugu aurreko berria azkenengoa dela, baina hau ere daukagu. Parte hartzeko izen emate epea maiatzaren 2an irekiko da 11 arte eta inskripzioa hor Gaztelaikun egingo da. Orain bai, Atarrabiarekin amaitu dugu eta Iruñarekin jarraituko dugu eta baita bukatu ere. Lehendabiziko aldiz, zinema eta ingurumeneko ekozine jaialdiaren zati bat Iturramako Zibiboxean eta Golen Baionako zinema aretoan ospatuko da, maiatzaren 8tik 19ra. Bestalde, argiztapen publikoaren instalazioak, Iruñara hirikoak eta udaleko hainbat eraikin energia hornitzeko kontratua lizitatu egin da, 2,8 milioi eurorekin. Honen harira eta Sanferminak gertu daudenez, jaietan izango diren kontzertuetarako Zitadelan eta Gaztelu plazan jarriko diren azpi egituren kontratuetarako 53.000 euro bideratu dira. Iruñako udalak hitzarmen bat sinatu du Bustintxuriko zentru komunitarioa erabiliko duten kolektiboekin, erabilera eta funtzionamendua arautzeko. Bestalde, Iruñarekin jarraituz, Iruñako lorategiak eta zonalde berdeak mantentzeko kontratuaren aurrekontua igo eginda 23,9, 3 urteetan 14,3 milioi eurora ailegatuz. Udalak 3 suhiltzaileen lan humanitarioa babesten du. Greziako Lesbos Irlan errefuxiatuak salbatzen aritu baitziren eta pertsonen trafikoa edo trafikoan parte hartzeagatik akusatuak izan dira. Iruñako udalak bestalde 320.000 euro inbertituko ditu Iruñako harresian mantenimendurako. Bi zaintzaile behar dira Iruñan, adineko jendea zaintzeko, osasun arloko erizaintza ikasketak eskatzen dira eta animatzaile tituluak ere izatea baloratuko dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali, trabaja con nosotros abildua,
soleraasistenzial.es helbidera. Karretileroa behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali patricia.gregorio@nortempo.com helbidera. Sukaldaria behar da Iruñ herrian, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali barjubiladosmutilba@gmail.com helbidera. Obra laguntzailea behar da Iruñan, zurgindegi edo antzeko ikasketak izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali oiane.burgi@randstad.es helbidera. Elektrizista behar da Iruñan, elektrizitate ikasketak edo antzekoak eskatzen dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali patricia.gregorio@nortempo.com helbidera. Sukaldaria behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali erdirrotxa@gmail.com helbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali erdirrotxa@gmail.com helbidera. Tornularia behar da Iruñan, mekanizatuaren lan ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Sukaldaria behar da Burlatan, ostalaritzako ikasketak edo 8 urteko esperientzia eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio 1.300 euro hilabeteko 14 ordainketekin. Kurrikuluna bidali loga@setenasa.es helbidera. Kirol denda baterako saltzailea behar da Iruñan, saltzaile teknikak eta kirol arroparen jakintza baloratuko dira. 6 hilabeteko aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali i.anduaga@ternuagroup.com helbidera. Iturgina behar da Iruñan, derrigorrezko 2. hezkuntza eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali oferta de empleo fontanero@gmail.com helbidera. 3 agente komerzial behar dira Iruñan, batxilergoa edo goi mailako ikasketak izatea beharrezkoa da. Merkatal kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali pamplona@compral-alquilando.com helbidera. Kontablea behar da Iruñan, ade administraritzako goi maila edo antzeko ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali recruitment@britishschool.co.uk helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteben.